Jose Mari Gorroñok, Gernika Lumoko alkateak, omenaldi xume eta hunkigarria egin dio Rosario Oruen monasteriori bere 100. urtebetetzearen egunean. Ekitaldia udaletxean ospatu da eta Rosario bere senitartekoekin bertaratu da. Gorroñok plaka bat eta lore sorta bat oparitu dizkio eta mende honetan lana eta familiarekiko izan duen ardura goraipatu du. Bueno, ben plaka nintzen deu. Zorionak Rosario 100. urteurrena. Hau da, ez erateko, da geroan balabiko imingutzu nunun. Da gero hau, hone lorak zikue die. Zeka, espentzetan izan dut, naturalak estropio bizien di harima. Da honetara honet denpora gira hau. Da hone, txepar, seguzureko enetzien. Nistu baina. Eskerrik asko edo, ama? Eskerrik asko? Eskerrik asko, bai. Baina, ez dago, eskerrik ez dago. Munduek.